Hasieran, arreba zetorrenean, txokorik likitzenetako batean jartzen zen Gregor, modu hartan utzikeria leporatuz bezala. Baina asteetan zehar bertan egonda ere, arrebak ezukeen txukunduko. Berak bezain ongi ikusiagatik, zikinkeria bertan usteko asmoa zuen. Izan ere, familia osoak onartzen zuen, sentikortasun berri batez, haren esku geratu zen Gregoren gela txukuntzea. Garbiketa handi bat egin zuen behin Gregoren amak, hainbat baltekadaur erabiliz. Ezetasunarekin gogaiturik, Gregor sofan etzande egon zen, muturtuta eta mugitzeke, baina ezen horretan geratu amarentzako zigorra. Arratzaldean, Gregoren gelako aldaketaz ohartu bezain laster, arreba erabat minuta egon gelara joan eta amak besoak oratuta erregutu arren negar batean hasi zen. Gurasoek, aita noski jauzi eginda esnatu zen bere bezaulkian, harrituta eta galduta begiratu zioten hasieran, harik eta haiek ere asaldatzen hasi ziren arte. Eskuinetik, aitak burrustaka egiten zion amari, ezialako errebari utzi gela txukuntzen. Ezkerretik berriz, garrasika ari zen arreba, alegia, ez zuela inoiz berriro Gregoren gela garbituko. Bitartean, ama, logelara joateko bultzak ari zitzaion, aita ezagutezainari, hain zegoen astoratua. Arreba negar sotinka, maia joka ari zen bere ukabiltxoekin. Eta Gregor, amorruz, txistuka ari zen, inori ezitzaiolako bururatu atea istea eta bera ikuskizun eta ardaila hartatik libratzea.